aurreko batean etorri zen, zehazki bat, bai, bueno, nire semea, oia nerabea zen, nire semea ez da ba honitz egoten, mobilakin. Terranion atera erregistroa, a ber, 6 ordu. Eta guratxo hauentzat 6 ordu etzen honitz. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Neurologia eta pantailak. Nolakoa da gure gazteen garuna? Ongi etorri Nerabeen garrasira, beste behin, eta gaur hemen neurologia atala landuko dugu. Neurologia zergatik, gure barruak ulertu behar ditugulako kanpoko ekintzak ezagutzeko. Beraz, Maitane? Bai, garrantzitsua da, ze askotan bezala nerabei badaukagu joera bat, ez? Pixka bat erruduntasunera, baina ez ulertzeko momentukin neurologia nola funtzionatzen duen, eta jendea pixka bat ulertzeko zuek pentsatu ume batek edo aur batek bere garuna garatzen du beste garun batzuen bitartez, ez? Eta normalean hasiera batean izaten da, haurtzaroan, gure guraso edo oso gertuko ezitzaien gandik, baina nerabezaroan gure gurasoen buruarekin erlazionatu gara, eta gehiago, bez? Garun gehiago behar ditugu, gure garun hori garatzen juteko. Orduan pixka bat egiten duguna da gure gurasoen utzi, eta gure esparrua lagunak, inguru giro hortara, ez? Baina ze pasatu da, Telmo, gaur egun, beste agente bat azaldu zaigula. Eta ez da agente natural bat, mugikorra. Mugikorra azaldu da, eta mugikorra ari da beste garun artifizial bat bezala gure nerabeen garuna garatzen. Eta horrek, Telmo, ze ondoria dakartza? Garrantzitsuak eta maila desberdinetan, baina hortan sartu aurretik ulertu behar dugu garuna bea, aparatu emozionala nola jarduten duen, eta azalpen nola laburrean botata, izango litzateke sentitzen dugun informazio oro, sistema nerviosoaren bitartez dela prozesatua, sistema limbikoaren bitartez zehazki. Bertan aurkitzen ditugu 2 nukleo, akunbexa eta amigdala. Akunbexa plazer bilatzailea da, eta amigdala berriz mehatxua identifikatzeko helburua du, ez? Eta 2 nukleo hori laguntzen, hipokampoa dugu, nolabait Google bilatzailea bezala jarduten du, ez? Gure esperientzien barrena joaten da, informazio aberazgarria eskuratu nahian. Eta horrela salduta, agian ez da oso, nahiko abstraktua da, ez? Beraz, adibide bat jarri dezagun. Balin bagaude taberna baten, ligatzeko asmotan, eta ikusten badugu pertsona erakargarri bat euskaldean, akunbexak izango du, juntzaitea Segi, osatzeko aukera dituzula. Baina berean, aldi berean, amigdalak izango du kontuz, gogoratu azkenengo aldiz, horrela gerturatu zinenean zer gertatu zen. Eta bien bitartean hipokampoa egongo da informazioa eskuratu nahian, erabaki honena hartzeko informazioa emateko, ez? Ea berdin begiratu digun, itxura antzekoa duen, testu inguru antzekoa den, eta informazio guzti hori, ez, balantzan jartzen, erabaki nahian zer komeni den egitea edo zer ez den komeni, korte singulatua dugu, ez? Baina nork du sinfonia neuronal horren batuta, nork hartuko du azkenengo erabakia. Kortez prefrontalak, ez? Bera delako jakitun instantzia bakoitzak dakienaz, eta berak hartuko du azkenengo erabaki hori. Eta noiz diogu aparatu emozional honek koherenteki jarduten duela. Nolabait, instantzia bakoitzak, atal bakoitzak hitz egiten duenean, hitz egin behar duenean, eta isiltzen denean, isildu behar duenean. Orduan diogu, informalki, erabaki helduak hartzen dituela, edo nolabait heldutasunera iritsi dela. Baina, zer gertatzen da, nerabezaroan, garuna oraindik jardun koherente hortatik oso urrun dagoela. Claro. Modu natural baten. Ze garuna atzetik aurrera garatzen da, atzen ditugu instantzia primitiboenak, eta aurrera joan ala garatzen dugu hori. Eta garatzen dugu, zuk ondo esan duzun bezala, referentziazko garun hori osatua dagoena, eredu izan da. Beraz, nerabezaroan nola dago aparatu emozional hau? Alde batetik dugu akunbexa oso garatua, ia guztiz garatua, eta amigdala berriz garatzeke, hipokampoa ez ditu esperientzia berazgarririk oraindik, eta batez ere kortez prefrontala oso urrun dago bere garapen osotik. Beraz, sinfonia neuronal horren batuta akunbexak du, eta hau ondo ulertuko deu zergatik, modu natural baten, eta orokortasun baten baitan, noski, nerabe bat orokorrean oso impultsiboa izango da. Ez ditu bere erabakien epe ertain eta luzeko ondorioak aurre ikusiko, zailtasun handiak izango ditu, zerbait placer sortzaia, dopamina sortzaiaren aurrean stop gelditzeko esateko, eta bere batez ere jarriko duena da, saria lehen etxiko du arriskuen aurretik, ez? Eta hori modu natural baten gertatuko da. Eta hori, nolabait, modu osasuntxuan garatu alizateko, beharko du gure garunaren erreferentzia hori. Esango diona, onaino nahikoa jolastu duzu, bideokontrola horretan,
kontu hemen arriskua dago, edo nahikoa da, ez? Bai. Baina, nerabearen garun honek, ez badu erreferentziazko garun hori aurkitzen, gure alegia, beste bat aurkituko du. Eta hori da zuk hain zuzen komentatu duzuna. Gaur egun gure garuna, gure presentzia ari da ordezkatu izaten neurri handi baten, garun artifizial baten bitartez. Mugikorra eta pantailen bitartez jasotzen ditugun input guzti horien bitartez. Eta hori ematen denean, ondorioak pairatzen ditu, ez da Maitane? Bai, eta hemen, ointzuk komentatu dezunekin Telmo, nahi nun, argitxo bajarri kontuz, askotan uste dugu nerabeak egiten dula guri molestatzagatikan zerbait, eta ez dago molestatzagatikan, bezik bere garapen, prozeso neurologiko naturalena hori da. Ez konturatzea zer gertatzen dan, ze garapen hortan dago, eta orduan hortarako behar gaitu, hoiek akotatzen juteko, ikusten juteko, baina normalena da hori gertatzea. Eta ze ondoriok, Telmo, zuk esan dezunez, pantaila gertze honekin, ze ondoriok izan ditugu? Ondoriok asko dira eta sakontasuna behar dute, baina asaletik azalduta lehenengoa izan gultzateke sindromea motivazionala, mugikorra da guztia, baina da guztia orain, nahi dut eta bat dut. Eta orduan, esfortzua eta disiplina zentzu horretan zauritua ikusten dugu. Dagoela, baina atentzio gabezian ere, hor pixat garrantzia jarri behar dugu, azpimarra jarri behar dugu, zergatik, garuna muskulu bat, organoa da, baina muskulu bat bezala xe jarduten du. Erabiltzen badut, potentziatu egingo dut, eta ez badut erabiltzen, galdu egingo dut. Eta erabiltzen dudan hortara moldatuko da. Hau da, TikTokeko bideo utxaloietara jartzen badut nire garuna, estimulu hortara, hortara moldatuko da. Hortara bitzen da bai. Asko kostatuko zaio, atentzio gehiago eskatzen duten jardunen aurrean, ez? Ikasgelean argi eta garbi ikusten dugu, baina baita ere, pelikula bat ikusteko askotan ez dira gai, edo mugikorra ikutu gabe, edo 1,5 ikusten dute zuzenean, ez? Bai. Beraz, hor izango genuke beste ondorioa. Bai, beste batez, pornografia izango litzake, eta hau garrantzitsua ze gauza bada, ume batek edo gazte batek bere inketudea daukadenean, ez? Bea, bilatzea jutea ez, sexualitate horren bila joatea eta erabiltzea herramienta desberdina. Eskemen desberdina da. Ze, beraiek bilatzen dute oraindikan prest ez dagoen ume hori. Ez da, hautaketa ez, aukeratu bat. Baizik eta pop-up ez, eta barner hauen bitartez lortzen dutena da, beraiek mundu batean sartzera indikan agian, ez emozionalki, ez mentalki prest daudenak. Eta horrek, guk liburu idazterakoan espezialista askorekin egon geha, eta gaur egungo ez, eraso sexual asko, bortxaketa asko, badator goizti hartasun ontatikan ez, 9 urtekin ja pornografiarekin ez aukeratua den, ez, erlazio bat izatean, ekartzen ari den ondorioetako bat. Bai, ikaragarria. 9 urtetara jetxi da lehenengo kontaktua eta bortxaketa guztien horien atzean dagoen faktore nagusinetako bat bihurtu da. Taldean ematen ari dena, eta berdinen artean. Hitz gutxi behar du guzti horrek. Bestea, izango litzateke ziberjazarpena, jakin adingabeen artean suizidio saiakeren atzean lotutako gauza nagusinetako baten bihurtu dela. Eta osasun mental arazoen estanda, neurri handi baten ere sare sozialen estanda honekin ulertzen dela, ez? Baina, jarriko nuke azpimarra ondorengoan, eta da, txiki-txikitatik, ez? 12, 11 urtekin ja ikusten ditugu, ez? Mugikorrekin. Eta gertatzen dena da, horrelako kontsumo altu bat ematen denean, ekintza ezibiko, ez? Ezibikoen inguruan, gertatzen dena da, ekintza guzti horiek utxaldu egiten direla, normalizatu, eta neurri handi baten baita ere errepikatu, ze zoritxarrez, ekintza guzti, edukia guzti hauek, askotan sarituak izaten dira zarean. Eta zer bilatzen du nerabe batek modu naturalean. Saritua izatea. Onartu izatea taldean. Eta beraz, jokatzeko modu gisa hartzen dute guzti hau. Baina, jakin badakigu, Karitasen azkenengo informeak ere alaxe dio, 5 ordu ematen dituztela mugikorraren aurrean. Horrek argi eta garbi uzten duena da, beste zerbaitetan ez dutela denbora hori ematen. Eta alde batetik osasun mentala zigortzen badu, eta bestetik on egiten dizken gauzak, kirola, artea, emozioekin kudeak eta hori, irakurmena, lo ondo egitea, eta gure benetako harremanak. Kontaktua, ez? Bakarra sentimendu ikaragarri bat dugu, gaur egun inoiz egon ez den toki batean, ez? Nik uste, zer pentsatu ematen duela, inoiz baino konektatuago gauden mundu honetan, inoiz baino bakartego sentitzea. Kontua aurkitzen duguna da, alde batetik, osasun mentala zigortzen ari garela, eta bestetik, on egiten isien gauzak aldentzen. Beraz, balantza maitanen nola izango du?
Negatiboa, Telmo. Negatiboa ezin du beste modu batera izan. Eta pixkat guzti horrei argi pixkat jartzera eta bestelako ikuspuntu bat haratagokoa ikusteko gonbidatu bat dugu Mertxe eta hortara goaz zuzenean. Bai. Elkarrizketa. Mertxe Mendiburu neuropsikologa klinikoa, Konektoma zentru klinikoaren zuzendaria eta pediatrian espezializatua, ez da, Mertxe? Bai, hori da. Guain lehen aipatu dugu pixat mugikorren kontu guzti hori, guain errotara joko dugu, ez? Eta pixat orokorrean pantaien eragina aztertuko dugu, gaur hemen dugun profesional honekin, beraz, Maitan, lehenengo galdera? Bai, hori izango zen lehenengo galdera. Ze eragin du gure umeetan pantaila hauek, Mertxe? Eragina arlo batean baino gehiago eragiten du, bai? Alde batetik guretzat importanteena dena hizkuntzan batez ere, ez adintarte bat badugu hor, hizkuntza hartu behar duguna, bai. Azken finean komunikatzeko era importanteena eta bai gero eskolan eta ez ikasketa prozesuan hain importantia den hizkuntza arloan. Bertzaldetik sozialki ere bai, sozialki azkenean ordu gero eta gehiago egon pantaila baten aitzinean, horrek erran nahi du denbora gehiago kentzen diotela, bai familia artean egoteari, lagunekin, eta kanpoan, ez? Hain importantea den, naturarekiko, ez dakit, erlazio hortan, horreri ere denbora kentzen dio. Eta nik ere sartu nahi nuke pixke bat, bizi geldoa, ez? Sedentarismo edo pixke bat fisikoki ere ez mugitze horrek ekartzen dituen ondorioak aurretan, ez? Azkenean guk aurrak baloratzen ditugu hizkuntzaldetik, motorikoki, baina baita funtzio kognitiboak ere. 3 arlo hoietan afektatzen du bere neurrian ez baditugu aurrak pantaila horrean edukitzen. Eta zintzuk izango liratezke neurri horiek, ze denbora edo kontsumoa estimatzen da egokia dela adinan arabera. Bai, orain arte adintarte neurri batzu genituen, baina azkeneko kongresuan eta evidentzi zientifikoak neurri, adintarte horiek aldatu dituzte, orduan 0-2 tartean bat erez, ez? Batez ere burmuina biguina da, oraindik, ez da osatu, eta orduan eta adintxikiago, orduan eta biguinagoa denez, orduan eta eragin edo kaltea handiagoa da. Gauza bera pasatzen da, garun kalteak direnian, ez? Orduan eta txikiago garun kalte bat, orduan eta ondorio latzagoak dire. Orduan teknologiakin ere berdin pasatzen da. Igual hori izan daiteke gauza bat askotan guk ezki ulertzen du, leritzen zaigu txikia dela oraindiken eta hori oso erreparatzaia izan daitekela, eta justo kontrakoa da, ez da, oso importantea da martxeko konturatzeko, justo ordu momentu hori izan daikela fragilen dan momentua. Bai. Geroz eta txikiago, inguru giroan ematen diogun, ez, alimentua, igual zait familiarra den, lagun soziala, orduan eta traumatikoagoa baldin bada, orduan eta ondorio latzagoak izanen ditu etorkizunean ere bai. Orduan, 0-2 bat erez, 2 bortzera ordutxo bat gehienez, eta bortzetik 12 2 ordutxo gehienez. Egia da, pixka bat, egunerokotasunien ni konsultan ikusten ari naizela, zenbateraino guratxoek ere ikusten duten neurriak, ez? Aurreko batean etorri zen, zehazki bat, nere semea, oian erabea zen, nere semea ez da honitz egoten, mobilakin. Terranion atera erregistroa, 6 ordu. Eta guratxo hauentzat, 6 ordu, etzen honitz. Orduan, nik uste hor ere finkatu eta pixke bat guraso hoiei ere erakutsi, eta zer da honi, zer da gutxi, eta insistitzen dugu datu hauetan, ez? Adintarteko datu hauetan. Ze, denek badakigu, teknologia bai aditzen da, ez? Aurrendako ez dela ona, eta kito. Baina adintarte hoi jakite hori, hitz importantea da. Bai, eta oain aprobetxatuz neuropsikologa bat dugula hemen. Bai. Galdetu nahiko nuke, mai akademikoan oraindik igual eztabaidan dago, baina zure iritzia behintzat, 0 da 5 urte bitarte horretan, ez? Gomendioa 0 minutu, 2 eta 5 urte bitartean gehienez ordu bete, demagun, 4 urteko pertsona batek ematen ditula, 4-5 ordu pantaila baten aurrean, 3-4 bat.
Bai. Ze ondorio izan ditzake, eta ondorio horiek gero nolabait errekuperatu ahalko liratezke, o? Bueno, tamalez, geroz eta ohikoagoa da, egotea aurrak, edo zein lekutan ikusten dugu ez, aur txikiak, ez du jaten, eta tableta. Jartzen dio tableta, eta horrela jaten du. Lehen gure guratxoek, arbasoek, ez zuten tabletarik, eta etzen inor jangabe gelditzen. Ez dan goze zilino. Baina batzutan galtzen dugu objetibitate hori, logika hori, ez? Eta hezkuntza prozesu azkenean lan bat da. Eta jaten erakustea lan bat da. Errexena da, ez? Paratzen dio tablet hori edo distrakzio bat, eta venga. Baina egia da, geroz eta ipatu bezala, geroz eta txikiago, eta 4 ordu pasatzen baldin baditu, 4 ordu horiek kendu ditugu familian solas egiteari, eta solas egite hori da hizkuntza bermatzen duen aurran, ez? Hizkuntzaren iturburu nagusienetako. Hori da, kontakto visuala, elkar begiratzia, ez? Gaur egun hain lotua dagon autismoakin edo, ez? Haunitzetan guretzat diagnostiko diferentzialak egitea zailtzen digu. Ze aur bat dagona erabat sartua teknologikoki eta igual sozialki ez zalandu, aita eta lanean dituelako, eta gure bizimoduak ez eramaten digula ere pixka bat, anztera aurra tabletakin dagola, ez? Claro, gure diagnostiko diferentzialetan aurrorrek ez du ikasi begitara begiratu behar dela, solas egiteko ez dela bakarrik berbala, baizik eta alde pragmatiko hori. Orduan hizkuntza aldetik aparte, atentzio arazoak ere sortzen alditu. Atentzio arazoak, lehenbiziko ez dutelako barrido visual on bat egiten, ez? Ez dakite bazterretara begiratzen, baizik eta ikasi dute begiratzeko forma oso fokalizatua, hoi da. Atentzioa mantentze aldetik, neuropsikologon artean hau, debate gizako bat sortzen da, ez? Haunitzek erraten dute, baina adibidez bideojokuetan atentzioa mantentzen dute, baina ez da berdina, atentzio mantentze hori hor, edo paperean edo klasean mantentze hori. Orduan, nik erakusten baldin badio txikitatik sobera ordukin atentzioa mantentzen olako estimulo potenteekin, hau da, visualki estimulo potenteak, ez? Tabletak eskaintzen diguna edo mobilan visualki haitz estimulo potenteak dire. Soinuak, koloreak, argiak, hortara ohituratzen dugu ere bai garuna. Eta hortik, pasatzen garenean eskolako aferara, aspertzen naiz, ez nago motivatuta, falta da, ez? Motivazio estimulo potente hori. Hasiera motibatzen zaituen horrek, gerora, igual motivazio almena galtzen du, ez? Hori da, Gero hemen, luzatzen alnintzake pila bat, Hau da, badugu errefortzu sistemakin funtzionatzen dugu denek garunean. Hau da, gure sistema dopaminergikoak egiten dute beti plazerra bilatu nahi izatea edo, ez? Orduan, txikitatik, sistema dopaminergiko hori hain potenteki, hau da, garuna, dopamina zorremertze betetzen baldin badugu, garun hori ohitzen hasten da. Orduan, haunditzen doazin einean, horrek ez du aski. Nahi du beti gehiago, orduan beti daude, ezin ase edo ezin, bale? Eskote zuten ez ditela betetzen gauzak, ez? Oantxe eskribatu du, goraren zergati gakoetako. Hori da, eta noiz ikusten dugu hori nerabeetan. Hori da. Txikitan ez dugu oraindik antzematen, baina nerabetasunera heltzen direnean, ikusten dugu, apatia, desmotivazio falta hori, ez? Eta erabat murgiltzen direia teknologian, stimulo hori behar dutelako. Eta nere galdera da, horrek badu atzera bueltarik? Horrek badu atzera buelta, guk neurorehabilitazioa egiten dugu, gainera horri dena buelta emateko. Noski, area bato bertze, errexagoa da errehabilitatzea. Hizkuntza adibidez guk hartzen baldin badugu. Mutil bat 8-10 urtetan, neska bat, ez duena garatu hizkuntza, era bat, egon delako ordu pila bat, ez, teknologian urgilduta, o sare sozialetan, o dena delakoa,
guk deitzen dugune las ventanas emergentes, ez? Leio hoiek garapena sustatzeko, hori ja isten doaz, adin hoietan. Orduan, errehabilitazioa zailago izaten da. Normalean lortzen da, baina epe luzeagora eta lan gehiago eginez, bale? Gehien kostatzen den igual hizkuntza da. Adibidez, pandemia garaian ikusi dugu, ez? Pandemia garaian... Kontsumo asko ze altua zen baita ere pantaiena. Dudik gabe. Orduan hor egunerokotasunean guk zentroan ikusten dugu hizkuntzarazo, pila bat. Bai. Eta adikzioak ere, mobilari, sare sozialei, ikuste pandemia gainera egoera berezia izan dela, hau dena pixka bat, daturik ez dugu oraindik, kongresuan ere pixka bat honen gainean jagertu zen nola ari den jendea lanean, ez, ikusteko pixka bat abertze ondorio izan dituen, psikologikoki, gure jokabideetan, eta baita garun funtzionamendu hortan, baina oraindik ez dago daturik, goiz da oraindik ikerketa zientifikotan. Orduan, bai, hemendik denbora batera, ez? Izango ditugu, ez? Eta diagnostiko berriren batera izanen da, seguraski. Horrez konturatu pandemia momentuan, pantaila baten atzean egin genduela guztia. Hori da. Sozializazio guztia horre manzan, eta denbora luze batean, ez? Eskolak, klaseak, dena. Guztia. Bai. Bueno, Mertxe, mila esker, zure jakituria guztiagatik, zer, hau behar dugu ez, kontzientzia, behar dugu informazioa, eta informazio hortatikan bai egin dezakeguna da, bakoitzak ez norberak, ekintza desberdinak hartu, hausnartu, eta aldegun oberena egin. Así que, mila esker gurera etortzea gatik, eta bagoaz orain gure vitamina dosietara. Vitamina dosia. Bueno, Mertxeren hitzak entzun ondoren, guk Telmo gaur pildora, ez? Edo vitamina dosi bakarra nahi dugu hain garrantzitsua dalako, eta da, benetan berreskuratu beharra daukagula gure arteko erlazioa garunetik garunera erlazionatzea, bihotzetik bihotzera, afektibidade gehiago dagun lekuan, kontaktu gehiago daguna, ze konturatu gabe gehiegi urrundu geha. Bai, ni uste gure presentzia hor egun berdula, eta gehiago gaur egun dugun testu inguru honetan, eta bestela ikusi ditugu, ze ondorio egon daitezken, eta hori oinarri izan da jardun beharko genuke, ez? Gure benetako harremanei lehentasunezko maila hori eman, eta hortik aurrera jardun. Bai, eta pertsona bera sendagai bihurtu daitekela, ez? Zenbatetan gezkigaren momentu batean, ez? Eskua ikutze batek edo besarkada batek, batean, ez? Pertsonati zer ematen dion inoiz mugikor batek emango ez diona. Beraz, badakizue, kontaktu gehiago, afektibidade gehiago, gertutasun gehiago, eta eskerrik asko gaurko podcastean egoteagatik. Bueno, eta badakizue. Betiko lez, altxa urua eta altxa osasuna. Aio! Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta montaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.